Ongi etorriak osasuntsu eta pozikeko beste programa batera. Gaurkoan, arituko gara antsietateari buruz hitz egiten. Eta nola murriztu dezakegun modu natural batean. Eta horretarako, Irati Ruiz, medikua den emakume bat dugu gurekin dagoela. Kaixo, Irati. Kaixo. Zer moduz? Ongi, hemen. Antsietatea kontrolatuta? Momentuz zuan. Bai. Nik uste hemendik aterako ditudala gauzak nire bizitzarako, zeni batzutan antsietatea egiten zait, goruntza. Baina, entzun dut, meditazioa, pixkatola, yoga pixkat egitea hori ere gomendagarria dela, ez dakit. Aitortu beharra daukat, gai honen inguruan nire, badakitana nahiko murritza dela. Anestesista naizenez, egia esan, ni dedikatzen ez jendea lokartzera. Bueno, perfecto. Hor bai, antsietaterako. Antsietateari gabe, primera. Maravilla. Baina bai gomendatzen direla, edo behintzat irakurri dut, mindfulnessa bezalako ariketak praktikatzea gomendatzen direla, ez? Arnasketan zentratzea eta gero ere arnasketa kontzientea egitea, ez? Egunean zehar, estresa nabarituzunean gelditzea eta arnasketa eta arnasketa diafragmatikoa egitea gomendatzen dela. Eta baita ere, infusioak batzuetan, zenbait belar, igual lagundu aldi gutela ere esaten da, ez? Ezakit valeriana, edo kamomila, edo bai, pasiflora eta horrelakoak, modu naturalean egiten diren infusioak kontsumitzea ere oso osasungarria da, hori antsietatea murrizteko. Zergatik gure sistema nerviosoa lasaitzen dute, ez? Eta azkenean horrek eragiten du antsietate hori murriztea. Gero baita ere aurrekoan hitz egin nuen lagun batekin dela musikologoa, eta berak esan zidan, zen ni betxaten nuen bez, baita ere musika lasaia jarri, hau eta beste, ez? Eta nik, eta esan zidan ez? Adibidez, aur batzuk superastoratuta daudenean jarri bat duzu musika aktiboa. Eta gero ja, pixkat lasaitzen joaten diren, orduan bai musika lasaia ze bestela, musika lasaia ez dira egiten, eta igual, ni pentsatzen nuen, igual horregatik baita ere yoga eta ez dira guztien dako. Ze oso topera zaudenean, agian ezin duzu... Hori ikusi behar da nolakoa zaren zu ere eta nola kontrola dezakezun antsietate hori. Ariketa fisikoa egite ere gomendagarria da estres hori kontrolatzeko. Zera, ariketa fisikoa ez egitea eta estresa eskutik helduta daude, erlazio zuzena daukate, ez? Eta orduan, ariketa fisikoak azkenean ze eragiten du, endorfinak liberatzen ditugu eta hori, gure gorputza hobe sentiarazten gaitu endorfina horiek liberatzeak eta gure sistema nervioso eta immunean ere kriston eragina dauka ariketa fisikoa egiteak. Ziurrenik mundu guztiak esan dizu ariketa fisikoa primerakoa dela edo zer gauzetara. Bai, eta hala da. Eski igual egia da, zenbat pentsonentzako, igual meditazioa yoga egokiagoa da, baina beste batentzako, igual korrika abiatzea, edo igual estresa liberatzeko modu hobekiago bat da. Azkenean, hau da oso gauza individuala, individualizatu behar da zuri zer datorkizun hobe, ez? Azkenean zure antsietatea badakizun nolakoa den eta agian nola kontrola dezakezun hobe. Arnasketa sakonak egite den batzutan horrekin aski da, baino badago hori laguntza gehiago behar duen jendea. Eta batzutan baita esaten digute, antsietatearekin kontuz ere zer jaten duzun, ez? Batzutan igual sartzen zaigu antsietatea eta jaten dugu pilo bat, eta horrekin ere nola kontrolatu ezakegu hori edo mindful eating baita ere esaten dute, ez? Hori da, batzutan, mindful eatinga, ez nago oso informatua gai horretan, ez? Baina azkenean hori, antsietatea kontrolatzen baldin baduzu yoga, mindfulnessa, arnasketa kontrolatuak eginez, azkenean elikagaiei diezun antsietate hori ere hobetzen da, ez? Eta hala ere, antsietatea baldin badaukazu, hobe da elikagai osasungarria jatea, eta ez gantz azidoetan oso aberatsak diren elikagaia jatea. Eta egia da gaur egun antsietatea pixkat goruntza dijoala, zuek horrelakoak ikusten dituzue baita ere zuen munduan? Batez ere COVID-aren ondoren ez, azkenean COVID-ak etxean geratu behar ginela, ezin ginela kalera atera, gaixotasun ez ezagun bat etorri zen, eta horrek jendeari kriston antsietate arazoak eragin zizkion. Azkenean geratzen zara etxean, hori ez duzu ariketa fisikoa erregularra egiten, ez zara kalera ateratzen,
ez zara ibiltzera ateratzen eta eguzkiarria ere oso garrantzitsua da antsietate hori prebenitzeko. Batzutan esaten dute ez duzu antsietatea, daukazuna da, ez duzula naturarekin kontaktutan egon ez dakize bat egunetan, ez dituzula eguzkizpiak ikusi, ez dituzula, batzutan, bueno. Bai, tema nahiko potentea, baina badaude modu naturalak ere pixka saiestu edo hobetzeko, esan duzun ariketa fisikoa, mindfulness yoga edo horrelakoak egitea, eta, bueno. Eta ere oso garrantzitsua da, gauza bat da, ansietate normala edukitzea, eta patologikoa bihurtzen den ansietatea, ez? Neke konstantea, azkenean gure egunerokoan ansietate horrek eragina daukanean, isolatzen garela, ez dugula kaleratzen nahi, eta zeinbat aktibitate egiteari uzten diogunean edo palpitazioak nabaritzen ditugunean, batzutan horietan bai laguntza eskatzea egokien litzateke adibidez. Sintoma horiek batez ere ahalik eta hoberen kontrolatzeko eta gu hobe sentiarazteko batez ere. Ze batzutan ere gerratzen da, hitz egiten dugu antsietateari buruz oso modu orokorrean, baina gauzak dira antsietate arrunt bat, eguneroko bizitzan, daukagun bizi moduan sentitu duguna, eta beste bat hori, seinale horiek ditugunean ez dugula lorik egiten, palpitazioak, arnasa hartzea igualko zaintzaigula, eta orduan bai igual psikologo baten gana edo jo barko genuke. Psikologora, medikura, psikiatrara, dena delakora, baino bai oso garrantzitsua da kasu horietan laguntza eskatzea. Mila esker Irati, berriro ere gurekin egoteagatik. Plazer bat itxaso. Eta hurrengoan gaude, hurrengo gaia hartuko du atope. Mila esker. Osasun prebentiboan ohiko osasun azterketen garrantzia oso handia da, osasunaren egoera egonkorra mantentzeko eta gaixotasunak detektatzeko. Hona hemen osasun azterketen garrantzia 3 puntutan. Gaixotasunaren diagnostiko prebentzioaren ahalmena. Ohiko osasun azterketek gaixotasunak azkar detektatzen laguntzen dute, adibidez, kardiobaskularrak, diabetesa edo kretinismoa. Diagnostiko goiztiarra izateak tratamentu eta prebentzio neurriak garaiz jartzea ahalbidetzen du eta horrek gaixotasunen bilakaera murrizten du, osasunaren kalitatea hobetuz. Osasunaren monitorizazio eta hobekuntza. Azterketa hauek pertsonen osasun orokorra behatzen laguntzen dute. Horrela, bihotz tensio altua, kolesterol mailak eta bertze osasun parametroak kontrolatzen dira eta medikuaren orientabideekin osasun ohitura osasuntsuak ezartzen dira. Hori guztia gaixotasunak saihesteko eta prebentzio egiteko funtsezko tresna bihurtzen da. Prebentziozko neurriak eta osasun hezkuntza. Ohiko osasun azterketek gizartean osasun hezkuntza eta prebentzio politiken ezarpenen laguntzen dute. Pertsona batek azterketa egitean gaixotasun arriskutsuen prebentzioaz eta osasun ohiturak hobetzeko neurriak hartzen ditu. Eta horrek osasun publikoaren hobekuntza sustatzen du. Ohiko osasun azterketek gaixotasunak detektatzen, prebentzia sustatzen eta osasunaren egoera hobetzen dute, bizitza osasuntsu eta egonkorra izateko laguntza handia emanez. Oraingoan gibelaren osasuna eta dieta egokiaren garrantzia izango dugu hizpide. Eran behar da, gibela gure gorputzeko organo nagusienetako bat dela eta toxikoak garbitzen laguntzen digula. Energia gordetzen du ere bai eta digeritzeko funtzioetan parte hartzen du. Hau dela eta oso garrantzitsua da gibela zaintzea, batez ere elikaduraren bidez. Orduan, zein elikagai laguntzen dute gibela garbitzen eta osasuntsu mantentzen? Gibela elikagai jakin batzuek babestu eta indartu dezakete. Alde batetik, barazki berdeak ditugu. Brokolia, azalorea, azelgak, edo orburuak bezala. Hauek toxikoen kanporaketan laguntzen digute. Bertzalde badugu limoiura eta zitrikoak, hauek C vitamina ematen digute eta gibelaren garbiketa naturalari laguntzen diote.
Bertzalde ditugu azenarioak eta beterraba. Antioxidatzaile ugari dituzte hauek. Gero oliba olio birjina eta intxaurrak gantzonak dituzte eta gibelaren antura saihesten laguntzen dute. Eta azkenik ura. Hau edari natural eta beharrezkoa da, gibela garbi mantentzeko eta aktibo mantentzeko. Zein elikagai edo ohitura saihestu behar dira gibela ez kaltetzeko? Gibela kalte dezaketen faktore nagusiak hauek dira. Alde batetik alkohola, gibelaren etsairik handienetakoa da, gibelko ipetsua eta gibeleko gaitzelarriak sor ditzazke. Gero azukretako ipe saturatu gehiegi hartzeak ere, opilak, frigituak, janari azkarra bezala, hauek antzak pilatu eta gibelko ipetsua eragin dezakete. Bestalde, elikagai ultraprozesatuak, gehigarri eta konserbatzaile askok gibela kargatzen eta gain kargatzen dute. Eta gero botika batzuk gehiegi hartzea ere gibela kaltetzen dute. Adibidez, parazetamol dosi handietan, arriskutsua izan daiteke gibelarentzako. Nola izan beharko litzateke dieta orekatu bat gibela zaintzeko? Dieta orekatu bat izateko, kontutan hartu beharreko puntuak hauek izango ziren. Alde batetik, barazki eta fruta ugari gure egunerokoan sartzea, zereal integralak jatea, lekaleak eta proteina osasuntsuak ere bai, arraina, arrautza eta frutu lehorrak bezala, gatza eta azukrea murriztea, eta batez ere hidratazio egokia eta alkoholik ez eratea. Dieta honek ez du zergatik zorrotza izan, baina bai kontzientea eta askotarikoa. Tricepsak lantzeko, egingo duguna da goma anklatu goian dagoen barra batean edo lekutan. Jarriko dugu horrela, ez da egokiena, baina bideoa grabatzeko ondo geratzen da. Eta hemen jarriko dugu tentsioa hartu. Gero eta gorago, gero eta tentsio gehiago. Ukalondoak beti jarriko ditugu zaitxetara itxasita. Eta hemen ingo dugu behera, luzatu, era luzatu arte, eta kontrolatu. Kontu izan behar da, ukalondoak zaitxetik ez urruntzea. Hor. Tricepsa lantzeko beste modu bat izango da buru gainetik eta batez ere badukagu nun jarri goma. Orduan jarriko dugu orpoarekin zapalduta eta hemendik ukalondoak hemen juntu jaipini eta orain gora. Indarra egin badakogu eta goma ez baldin bada oso tirantea, jarri gaitezke horrela, eta hemendik, edozein kolumnatan jartzen, egin pres bat hemen. Beti ukalondoak egon behar dira pesoak 45 grado gorputzarekiko, torsoarekiko, hori da, edo intensitate gehiegi baldin bada, egingo dugu bakarrik batekin. Horrela, ipini, eta banaka landu. Lehenengo beso bat, eta gero bestea. Gauza bere indezakegu, fly edo aperturekin. Pizka gora eraman, pizka bat aurreratu guk, gorputza pizka bat zolestu hor, eta orain barrura. Bultzatu egin beharrean, ingo dugu zabaldu, eta itxi. Hor. Hemen lantzeko, pektoralean. Orain, tronkoaren luzaketa egingo dugu. Luzaketa gehi indarra lantzen. Orduan horretarako bi pesa eta karratu bat erabil dezakegu. Karratua edo ez baldin badaukagu almohada edo kuxin bat. Orduan, almohada edo kuxina edo karratua eskapulen artean jarriko dugu, justo eskapulen artean. Hemendik aurrera,
pelbisaren erretrobersio pixka bat egin behar dugu. Eta korearen indarra mantendu, kontrakzioa. Honekin, lepoa zuzen eta mentoia leporantz jarriko dugu. Eta mugimendu txikiak egingo ditzagun gora, luzatu bezain beste, aldu zuen bezain beste, mantendu lepoaren kontrakzioa, eske aldaken erretrobersioa, eta bera. Hona heltzearakoan saiatu besoen autoelongazioa, lepoaren autoelongazioa. Ez badugu inoiz egin, 3 aldiz eginda, aski da. Orduan, amaitzeko eskuak lepoaren atzean jarriko dugu eta buruaren pisua hartuko dugu. Mantenduko dugu aldaken erretrobersioa, pelbisaren erretrobersioa eta eskuekin lepoa eta burua goruntza botako dugu. Horrela, mantendu 5 segundo. Gero, agusterakoan, jarri buruz gora eta lepoaren deskantsoa hartu. Zure lorpenen zerrenda egiteaz ari garenean ez dugu esan nahi beti zerrenda bat egiten eta zerrendak egiten ibili behar garenik, ez? Baina bai noizbehinka egitea oso ongi dago 3 aspektu importanteengatik, ez? Bata da, lorpen horietaz kontziente izatea, errealitate hori barneratzea, ez? Eta horrek gure autoestiman izango duen eragina, ez? Ikustea. Zergatik, ikusten baditu gure helburuak lortu ditugula, askoz ere hobeto sentituko gara horrekin. Gainera, estresa eta antsietatea jaitsiko dira, zergatik. Ikusten dugulako aurrera goazela, gauzak egiten ditugula eta gauzak lortzen ditugula, eta beraz, kontrola eta lasaitasun sentsazio hori sortzen delako. Beste alde batetik, zertarako balio du? Hausnarketa egiteko ere bai, zertan ez garen iritsi, zergatik, ze akats izan ditugun, eta ikaspen moduan, ez? Zer hobetu behar dudan jakiteko, zer aldatuko nuke, eta bar. Eta, azkenengoa izan dugu izateke, motivazioa handitzeko, ez? Hau da, etorkizunari begira, esatea, nik orain zer nahi dut egin. Gauza hauek egin ostean, orain ze pauso eman dezaken nire bizitzan hobeto egoteko, zoriontsuago izateko, lanean aurrera egiteko, pertsonalki ere bai garapen bat edukitzeko. Baude 3 zutabe horiek, ez? Bata da autoestima landu, ikusiz zer lortu dudan, beste bat da ikastea, eta azkenengoa da, etorkizun hobea edo politagoa imaginatzeko gaitasuna garatu eta horiek lortzeko motivazioa elikatu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.